Kaixo danoi, nitzi arnaz, euskal aktorea, eta itxialdean nau, zegoen moduen. Euskaraldia dela eta, proposamen bat luzatu gura dotzuet. Zelen, zinera joan alzanean, eguestenetan, asteazkenetan izaten zan ikuslearen eguna, ezta? Segatik ez dugu orain gauza bera egiten. Asteazkenak hartu eta euskal film on bat aukeratu eta huraxe ikusi. Eta gero, gure artean komentatu. Hau gustatu zai gehiago, argumentu hau apurtxoa flojotxu ikusi dut, ez dakin nongo aktorea, aurreko pelikulan hobeto ikusi nuen, zuzendaria banintz, hau aldatuko nioke pelikulari, eta holako gauzak. Ezin gara zinera joan, baina utzi aldiogu zineari eta euskarari gure etxeko geletan sartzen.